Bueno, ni dakat pilates eta fisioko zentro bat, hemen Irunen, deitzen dela pilates oinaurre, eta oraingoz ematen dut importantzi gehiago pilatesari, baina fisioterapiako arloari baitare nahi diot eman bere garrantzia, eta pixkanak hasi, ba, kenan egin duela gutxi, duela lehiabete bat egin duela, orduan, ba, bueno, ba, hasiera pixka kostatzen pixka gehiago. Bueno, ba, egia esan izan da beharrezko gauza bat. Saiatu nintzen lortzen lana hitz egiten ezagutzen dituen zentroi eta edo gimnasioi eta horrela, baina inorketzen behar pilates ematen zuen irakaslerik eta esan, bueno, pues, aprobetxatuko dut el momentu eta hasiko nahi zelain. Ba, pixkanaka, pixkanaka ikusi genuen lokal hau eta esan, bueno, pues, sartzen naiz egiten dut obra guztia. Gurasoak apoiatu jate bastante, baitere ezagutzen nituen beste zentro batzuk lagundu jate behar izan duen guztia, materiala eskatzeko orduan eta ba, non bilatu eta ari dena, baina bai, batez ere nire guraso, egon direla obra guztian eta laguntzen edo zer gauzarekin, eta gero baitare bidea oso aktiban lagundu jatela pila bat egiten plan de negozio eta horrelako gauzak, azkenean ematen duela ez dela inbesterako, baina da pila bat eta gero baitaren laguntzak eskatzeko eta hori dena. Nik uste dut importantena dena edukitzea referente bat. Zena, azkenan ez bat ez daukazunan inor da dagoenean zailtasuna. Zuk ikusten zunan ja dagoela emakume bat lanean edo kirolan pasatzen den bezala, ez? Norbait egiten duela rekor bat eta rekor hori gero jarraitzen dutela jende asko zegeiok. Pues igual da hori gehiago izatea referenteak eta no, nor jarraitu. Nik uste eta dela zaiena. Zen, azkenean, bueno, izan behar dituzu gogo asko, eta duk behar zu una red de apoio bastante garrantzitsua. Zer, dudak sartzen zaizkizunan edo daukazunan beldurren bat, altzara apoiatu beraiengan edo laguntzeko gauza batean edo bestean, edukitzeko segurtasun gehiago baita ere zuregan, zure proiektuan. Zen, azkenean, zade bakarrikan, egin behar baldin bada obra izaten da estres pila bat, eta gero bueno, eduki baita ere pixka targi dena gustatzen zaizuna. Eta bestela, besatzen zu, bueno, pues, jarraitu dutenekin, hau izango da nire lana eta topera. Aukerak aprobetxatzeko eta gustatzen bat zaie hori eta benetan baldin bada nahi dutena borrokatzeko beraien ideianengatik edo beraien proiektuengatik.